Azkenaldian zeresan ugari ematen ari da Guggenheim museoa handitzeko proiektua. Museo berria Sukarrietan kokatuko da, Bizkaian, herri honetan BBKk dituen lursaietan. Sukarrietako Abina auzoan dago eremu hori eta bertan udalekuak egiten dira gaur egun. Abinako auzo elkarteak momentuz ez du museo berria eraikitzearen aurkako iritzirik eman, baina museo berria gune horretan eraikitzearen aurka azaldu dira bizilagun gehienak. Jon Martinez, Abinako auzo elkarteko presidenteak adierazi du, udalekuetako gunea babestu beharreko eremua dela. Guk ez dugu momentuz orain arte museoaren kontrako ezebez esan. Zeren esan dudan modun ez dakigu ezebez, ez dakigu zer egingo duten egitekotan, eta ez dakigu ze asmoa duten eta ezebez. Entzun genuen asmo bakarra zala kolonia eraikuntza botatzearena, hori bai horren kontra ibili gara. Horrek ez du jotzen Abinaren alde, hori Abinaren kontra jotzen du. Eta da, gaur egun, hemen duela 80 urte, iaia 80 urte dagoen hor eraikuntza bat, botatzearena guk ez dugu ondo ikusten. Guggenheim berria eraiki beharrean, lurrak eta kirol azpiegiturak herritarrentzat zabaltzea gura dute Abinako bizilagunek. Zentzu horretan, gunea publikoa eta irekia izatea eskatzen dute. Etxea mantendu bida, mantendu, zaindu eta hobetu. Eta hori izan da gure nahia edo gure lana. Alde jo dugu, zereben kontra, alde, koloniaren jarduaren alde, bebai, zeren gure iritsiz historikoki bete dauen papera baikorra da, gauza politxe da eta ona, gaur egun pluribazituta daude, hori BBKkoa direz, eta gure iritsiz hori penagarria da, zeren naizta erabilpen ona euki, erabilpen gitxideko, ez? Urte osoan, gehienetan itxita daude, eta ez du inork erabiltzen gure iritsiz, hori publifikazio prozesu baten jaso bidu, eta guztiontzat izatea. Museo berria eraikitzen hasi baino lehen, BBKren aurrudalekuetako eraikina ondare historiko izendatzeko eskatu dute abinatarrek. Ja dago sartut, eskaera badago sartuten Eusko Jaurlaritzan, kultura arloan, horredeko garapen bat, eta naizta ezetza jaso, jaso eskero ezetza hori, ez dutela babesarik emoten edifizioari, guk joko genukela juridikoki bitartez, eta orduan horrek luzatuko egingo du. Martinezen ustez, museo berriaren inguruan, era guztietako iritziak daude auzokideen artean. Hemen auzokideen artean, badago jende batzuk, jo dauela alde. Hori esan duten, apurbet hemen urte osoan bizitzen ez direnok, ez turistak edo... Baina bertokoak hemen urte osoan bizitzen gareno, gu behintzat, zoriontsuak gara auzoak dituen beste arazoak ere, naizta kokapen derra eta zoragarria eta bat eduki, baina auzoak bere arazoak ditu, eta horren arazoen konponbide horren alde gabiltza, ez?